Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri martxoaren 6ko programara. Gaur elkarrizketa bat eta kolaborazio bat izango dugu. Alde batetik martxoaren 8a mintzagai izango dugu. Horretarako asanblada feministatik Amaia Santesteban eta Izea Uarte izango ditugu. Ze nolako eguna izango den azalduz eta ze nolako egoeran gauden. Horretaz gain, esan bezala, kolaborazio bat izango dugu, Julen Linazasoro teknologian aditua dena izango dugu gurekin, eta zenolako ondorioak dituen argazkiak eta bideoak internetera igotzeari buruz hitz egingo digu. Ez dira eduki bakarrak izango, gaur jokoz mintzo atale izango bai dugu, baina lehendabizi, bai, efemerideak. 1788 urtean hasiko gara. Australiatik 1400 kilometrotara aurkitzen den Norfolk irlara lehenengo flota deituriko itsasontzi talde britaniarra iritsi zen presondegi kolonia bat sortzeko. Bestalde 1986an Halley kometa Lurraren orbitatik gertu azkenengo aldiz ikusi zen. Hurrengo aldian 2061 urtean izatea espero da. Ea zenolako berriak utzi dizkigun martxoaren 6ak. Gaurko irriziklo euskarazko umorea zikloaren emanaldi berriak 6 bakarrizketa ekartzen dizkigu. Idoia Torregarairen eta Mirari Martiarenaren eskutik hain zuzen ere. Txantrean eta Sanduzelain ipiniko diren ia 2 kilometroko igarobide jasangarrietarako proposamenak zehaztu egin dira. Atzo besarkada feminista ekitaldia egin zen Iruñean emakume migrantei babesa adierazteko eta neofasismo eta xenofobia salatzeko. Nafar gazteen 85%ak normalki kirola egiten dute. Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutoak 800 gazte nafarrei egindako inkesta aurkeztu du. Foru Gobernuak terrorismoaren biktimen omenezko kontzertua prestatu du. Sarrera librearekin terrorismoaren biktimen oroimenezko Europako egunean, hau da martxoaren 10ean izango da. Iruñeko udalak bizikletentzako edo txirrindulentzako 4 aparkaleku berri sortuko ditu. Iruñeko peinek 78ko San Ferminen kereiari babesa eskaini diote. Egunkarien txanda, lehendabizi jo dezagun Diario de Navarrara. Titular nagusian etorkizune instituzioak oinarrizko errenta eta enplegu politikak konbinatzea defendatzen du. Azaleko irudiak Labriteko pasabidea erakusten du, Labriteko pasarelaren desmuntaketa hasi da izenburupean. Diario de Notiziaseko titular nagusian hau aurkitu daiteke. Iaz mediku nafarrek egun eraso baino gehiago jasan zituzten. Azaleko argazkian gazte batzuk bizikletan ageri dira. Izenburu hau jarri dute azpian. 16 eta 30 urte bitarteko 10etatik 9 gazte nafarrek kirola praktikatzen dute. Gara egunkariko titular nagusian, Perez de Cobosek mosoak jomugan jartzen ditu. Azaleko argazkian orain dela urtebete espetxean bere buruaz beste egindako Xabi Reiren familia agertzen da. Izenburu honek laguntzen du irudia. Xabi Rei espetxeak eraman zuen, baina etxean bizirik dirau. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian ipini dutena. Goian iskin batean udaltzainen lanpostuak betetzeko lan poltsa bakarra eskas geratu da. Horren azpian titular nagusian, Jaurlaritzak soldata arrakala murriztu nahi du kontratu publikoetan eraginez. Beherago azaleko argazkian euskal inauteriei referentzia egiten zaie, izan ere atzo astearte handia izan zen, eta izenburu hau ageri da, zomorroak erreta bukatu dira festak. Bekaldean gainontzeko edukiak, kultura arloan euskara batuaren historia azalduko du
bizitzak dantzaren bidez. Ondoan, feminismoaz feminismotik izenburua daraman iritzi artikulu bat Ainhoa Etxeideren eskutik. Alboan eskuinean, bigarrengoz lortu dute GIP birusa erremisioan sartzea. Beko izkinean, Volkswagenek baztertu egin du landabenen 3. modeloa egitea oraingoz. Ekonomia alde batera utziz, kirolari dagokionez, bakarka nahiago izenburua daraman edukia. Eta bukatzeko urriaren bateko erantzukizun guztia mosoei egotzi diete Milok eta Perez de Cobosek. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Kolore morea hiri eta herri askotara zabalduko da martxoaren 8an, esaten du lehendabiziko albisteak. Eta ondoan beste 2 berri. Ur hegazkinaren laguntza eskatu dute suhiltzaileek Goizuetan piztu den sua itzaltzeko. Azpian 78ko Sanferminen kereiarekin bat egiten dute Iruñeko peinek. Goazen Iruin herriko agendarekin. Gaur arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolak irrizikloaren emanaldi berri bat hartuko du. Gaur bakean dagoena bakean utzi obra edo lana eskainiko da eta sarrerak 3 euro balio du. Bestalde gaur arratsaldeko 7etan Katakraken punto de vista jaialdiaren aurkezpena gauzatuko da. Ostiralean eta igandera arte goizeko 10etan Itaroa espazioan vinilo feria azoka eskainiko da. Ostiralean bukatzeko gaueko 11etan Kabas Diskon Arizona Baby taldeak kontzertua burutuko du. Sarrera 15 eurokoa da. Gaur zeruan lainotsu, tarteka oso lainotsu, zaparrada txikia botako ditu noiz behinka zenbait tokitan ertainak. Trumoi ekaitzak izan daitezke egunaren 2. partean. Hego mendebaldeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Azken ordutan haizean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da, ahul bizi bolada gogorrekin. Temperatura minima gutxi edo nahiko igoko dira eta egunaren amaieran neurtuko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Hortzegun goizaldean eta goizean goizeruan lainotsu edo oso lainotsu agertuko da. Goizean lainoak gutxitu egingo dira, zaparrada txikia botako ditu goizaldean eta goizean zenbait tokitan ertaina bereziki ekialdean. Gero ondoren atertzera egingo du. Goizaldean eta goizean goiz mendebal ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Gainerako orduetan mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean gauean aldakor geratuz. Temperatura jaitsi egingo da minimak gutxi edo nahiko eta maksimak nabarmen. Baliteke zenbait tokitan izotz txiki egitea. Saioarekin aurrera egingo dugu Iruin herriko berriak ikusiz. Etxauri lehendabizi. Martxoaren 8ko emakumezkoen nazioarteko egunarekin bat dator Etxauri. Horregatik, ostiralerako aldarrikapenez beteriko egitaragua edo programa prestatu egin dute udal web orrian zintzilikatuta dagoena eta beraz, han kontsultatu daitekeena. Goizeko 10etan hasiko da, Arraizatik irtengo den karabana batekin. Ez da jarduera bakarra ordea. Hemendik programa kontsultatzera animatzen zaituztegu. Arratsaldeari dagokionez, adibidez, arratsaldeko 5etan kontzentrazioa egingo da herrian, Etxaurin, gero arratsaldeko 7etan Iruñeko manifestaziora joateko. Ez da egun bakarreko borroka, horregatik
Arazo honen sentsibilizaziorako martxoaren 10ean Etxauriko udaletxean arratsaldeko 6etan antzerki bat eskainiko da. Ze antzerki edo ze obra Pantxika Lamurren lo tendré que hacer yo edo euskeraz nik egin beharko dut lana taularatu egingo da. Eguesibarren txanda, haur eskoletan izena emateko edo matrikulatzeko garaia da, zehazki martxoaren 15 arte, epea irekita dago. Baita Eguesibarren ere, izan ere udal web orrian tarifen prezioak eta bestelako informazioa eta xehetasunak kontsultatu daitezke. Egun hauetan matrikulatzeko aukera izateaz gain aldarrikapen feministek indarra daukate martxoaren edo indar gehiago daukate martxoaren 8 dela eta. Ez dira egun horretara mugatzen Eguesibarren aldarrikapen hauek egiteko sentsibilizazio kanpaina bat otsailean hasitakoa burutzen ari direlako. Gaur txontxongilo obra bat eskaini zaie umeei ikastetxe publikoan eta martxoaren 8 arte Instagram aplikazioa erabiliz argazki lehiaketa batetan parte hartu daiteke. Ekintza gehiago daude, udal web orrian zintzilikatutak daudenak eta hemendik ere animatzen zaituztegu ura kontsultatzera. Bukatzeko, goazen Iruñera. Punto de vista jaialdia Zibibox sarera ailegatuko da asteburuan. Familiari zuzendutako lantegiak edo tailerrak eskainiko dira. Larun batean adibidez Mendillorrin eta igandean Iturramako Zibiboxean. 5 euro balio dute tailer bakoitzak eta inskribaketak fisikoki Zibiboxetan bertan edota digitalki pamplonaeskultura.es webgunearen bitartez egin daitezke. Bestalde Iruñarekin jarraituz apirilaren 12an ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea itxiko edo akituko da. Ordeinagiri gehienak helbideratutak daude, 177 eta gainontzekoak bankuaren edo udal egoitza elektronikoaren edo digitalaren bitartez ordaindu beharko dira. Xehetasun guztiak Iruñeko udalaren web orrian. Amaitzeko Iruñeko 2 bizilagun atxilotuak izan dira 2.800 euroko arropa lapurtu izanagatik. 25 eta 51 urteko bi gizon hauek lan egiten zuten ehungintza garraio arloko enpresan burutu zituzten ustezko lapurketak. Elkarrizketen txanda edo elkarrizketaren eta kolaborazioaren txanda. Gaur martxoaren 8 izango dugu mintzagai, Nafarroako asanbladatik, asanblada feministatik, Amaia Santesteban eta Izea Uarte izango ditugu, eta gero Julen Linazasoro, teknologian aditua den gure kolaboratzailea, eta zenolako arriskuak dituen argazkiak igotzeak azalduko digu. Martxoaren 6 dugu gaurkoa, beraz, martxoaren 8 gero eta hurbilago dugu emakumezkoen nazioarteko eguna edo emakumezkoen eskubideak aldarrikatzeko egun internazionala. Nafarroako asanbladatik 2 gazte ditugu hemen gurekin, Amaia Santesteban eta Izea Uarte. Arratsaldeon eta ongitorri bioi. Arratsaldeon. Orduan, asanbladatik ze nolako irakurketa egiten duzue egun honi buruz? Aurten berriro ere Euskal Herriko mugimendu feministak egun osoko grebara deitu dugu eta bai aurten ideia izan dela edo lehengurtekoarekin ikusita pixka bat tokian tokiko lanketak egitea. Eta orduan Iruñeko edo Nafarroako asanbladan erabaki izan zen bai herriek haien lanketa propioa egitea haien deialdiekin eta bai Iruñ herri mailan ere auzoak eta herriak haien lanketa goizeko lanketa haiek egin, haien auzoetan elkartu eta hori da izan eta aurten horrela funtzionatzen ari gara. Bai, protagonismo gehiena Iruñak eraman zuelako Nafarroa mailan. Bai, azkenean Iruñan jarri zen fokoa baina horregatik aurten ere bai auzoek eta herriek
ezakit, asanbladan, ez, haiek eskatuta edo erabakita ere, horrela antolatzea erabaki zen. Bai, azkenean ez, lortu nahi zen tokian tokiko antolaketak ere bultzatzea eta tokian tokiko lanketak ikusaraztea, orduan goizeko plangintza deszentralizatua izatea erabaki zen, Nafarroako herri guztietan edo herri askotan mobilizazioak egongo dira, eta gero arratsaldean edo Iruñan elkartu edo eskualdeka elkartu ere indarmeketak eta horiek erakusteko. Bai, gainera arazo hau emakumezko guztioi eragiten dien zerbait da, eta ez du berdin eragiten adibidez landa eremuan edo hiriguneetan, ez? Bai, Nafarroako herrietako asanbladan ikusi zen, herrietan emakumeek eta batez ere agian landa eremuetan emakumeek dauzkagun zapalkuntza zehatzak zeudela. Batez ere bizitzen prekarizazio handiagoa zela, herrietan bizitzea emakumeentza zailagoa izaten zela eta hori dela eta emakumeak herrietatik gizonek baino gehiago alde egiten zutela eta horien arrazoiak zeintzuk ziren ere aztertzen ibili ginen. Gero baita ere ez, heteropatriarkatu kapitalistak nola herrien eta landa eremuen esplotazioa eta natura baliabideen esplotazioa erabiltzen duen etekinak lortzeko eta nola emakumeok jasaten ditugun horren ondoriorik bortitzenak. Horren irakurketa eginez ere ikusi genuen zapalkuntza zehatz batzuk ere bizi genituela landa eremuan eta horiek ere zirela grebara joateko arrazoi gehiago. Orduan, deszentralizazioa aurtengo ildoetako bat. Bai, hori da. Hori azkenean tokian tokiko lanketa hori bai auzo eta herri bakoitzak azkenean hobe ezagutzen du bere inguruko ikuspuntu hori eta orduan horregatik izan da bai Iruña eta Iruña herri mailan auzo gehienak edo guztiak elkartu izan dira eta hori oso positiboa da, ez azkenean auzo guztietan eta herri guztietan asanbladak antolatzea, goizeko egitaragua antolatzea hori oso positiboa ez eta erronka hori nik uste lortu egin dugula. Iazko grebarekin konparatuz, zer da eskatzen dena ere jarraitzen du adibidez hori ikasketetan, arlo asko ukitzen? Bai, iazko lau hildoak mantentzen dira, ez? Ikasketak, zaintzak, lana eta kontsumoa. Aurten pentsionisten hildoa gehitu zen, baina bai berritasun bezala planteatu zela hildo guztiak zaintzen hildoaren inguruan lantzea. Zaintzak oinarri bezala hartuz eta bizitzak erdigunean, leloa erabiliz, zer ekartzen zuen zaintzak erdigunean jartzeak beste hildoetan, horren lanketa egin nahi izan zen eta horri zentralitatea eman. Erdigunean eta baita leloa bizitza erdigunean. Bai, da kapitalismo heteropatriarkalari planto egiten diogulako, baina bizitzak erdigunean, ez? Azkenean bizitzak erdigunean jartzen ez baitugu eta gainera emakume trans eta boierak zapalkuntza jasotzen ditugunean, uste dugu horri garrantzia eman behar digula, ez? Pasaren urtean ere 24 orduko greba ditu zen, aurten ere, baina bai etenaldiak ordu batzuen etenaldiak ere egin zirela. Aurten nola funtzionatuko du? Bai, lehen urtean 4 orduko paroak deitu ziren, lan arloari begira ez, baina hori kontuan hartuta greba feminista hau ardatz askoz orain Aiza komentatu duen bezala, ardatz askoz gehiago dituela, ez baina aurten bai apostu egin dela arlo guztietan edo hildo guztietan 24 orduko greba egitera eta emakume guztia kalera ateratzera. Lan usteak, entzun egin dut ere gaueko 12etan leku askotan hasiko dituztela hori aldarrikapenak.
Bai, Bai, bai auzo eta herrietan eta bai Iruñan, hori gaueko 12etan hasiko dira edo bai kazeroladak, maniak edo bai hasiko da eguna gaueko 12etan. Esan bezala, toki bakoitzak du autonomia bere hori antolamendurako. Bai. bai, eta bere plangintza. Eta asanbladan nola antolatu egin zarete, ze da hitz egin duzuena edo ikusi duzuena, ze nolako ebaluaketa egin duzue iazkoari buruz adibidez? Bueno, asanbladan bai Nafarroa mailan elkartu ginen hasieran eta gero talde ezberdinak sortu izan direla, ez? Bai Nafarroari begira, Iruñerriko auzoari begira, komunikazioari begira, koordinazioa, orduan pixka bat horrela lantaldeka antolatu gara eta koordinazio lantalde batean antolatu gara, ez? Eta, bueno, lehengurtekoarekin ikusita, oso positiboa izan denez, baina pixka bat zertan hobe genezakeen, ez? Eta adibide horietako bat da, Iruñean arratsaldeko mania 7 izanen dela eta golenetatik aterako dela, ez? Lehen urtean Gaztelu plaza txikia geratu zitzaigun hortik ateratzeko, ez? Eta orduan horregatik aurten apostu egiten dugu golenetatik 7 ateratzeko. Pasaren urtean, irudiak izan ziren, historikoak esan dute leku askotan, oso jendetsuak izan ziren. Uste duzue egun horretako zerbait izan zela edo horrek gero eragina izan du epe luzera? Ze momentutan gaude? Bueno, iaz hori jende, batez emakume trans eta bilera asko atera ginen kalera ez, baina ikusi duguna izan zen, agian erabilera politiko edo antolakundetarako erabileren antolakunden onurentzako erabili izan zela irudia, baina gero urtean zeharreko plangintzetan ez dela aurrera pausorik egin. Horregatik aurtengo lanketan bai planteatu zela hasiera batetik ere diskurtsoari eta eduki politiko, gure eduki eta aldarrikapen politikoei indar gehiago ematea, eta baita aldarrikapen politiko zehatzekin eta eskakizun politiko zehatzekin biharko egunean ez, martxoaren 9an grebara gehitzen direnak ardurak izateko ere ez, eta ez izateko hain erraza gaur batzen naiz eta biharazten dut. Bai, eta horregatik nik uste ere lehengurtekoa historikoa izan zen, jende asko batu zen, batzuk beraien onurako erabili zuten eguna ere ez, eta horregatik aurten ere aizak esaten zuena ez, exigentzia politiko konkretuak, dosier bat egin da, baita ere 28 kolektibok parte hartu duten haien exigentzia konkretuak egiteko ez, azkenean feminismoa oso anitza da eta gauza asko, baina amankomunean ditugun gauzak exigentzia politikoak egiteko ez, eta horretarako ere bai hemen Nafarroako parlamentura eta Gasteizeko parlamentuan egon gara exigentzia politiko konkretu horiek egiten, eta hori izango zen nik uste ez, pixka bat aldaketa lehengurtekoari begira ez, oso jendetsua, oso zabala, baina aurten markatu nahi izan ditugu exigentziak. Eta asanbladan parte hartu duten jendeari dagokionez, hori aldaketak izan dira, alde batetik, egia da ez, iazekin alderatuz, agian asanblada gehiago sortu direla ez, tokian tokia asanblada asko egon direlako, eta azkenean ez horren saretzeak jende askoren implikazioa ekartzen du, baina aldi berean, agian, koordinazio mailan edo ez da inbeste irudikatu. Bai, ez igual berria ere pixkat zaila da ez gero koordinatzeko eta eta orduan bai positiboki asanblada asko egin direla, baina gero igual koordinazio mailan pixka bat findu behar dugula, baina kuantitatiboki edo parte hartu duten emakumeak emakume pila izan dira. Eta esan duzuen moduan hori, dezentralizazio horrek sarea sortu egin du eta
bai, hori azpimarratu beharrekoa ere. Azkenean emakumean dago hori guztiak emakumeak garela eta anitzak, baina azkenean arazo sakon bat da gizartean dagoena eta aurre egin behar zaiona. Bai, eta nik uste hori, feminismoak beti saretzearen, beti lanketa hori egiten duela eta lortzen goazelak pixkanaka eta esaten zenuen bezala, oso anitza gara, bakoitzak bere zapalkuntza eta behar ezberdinekin, baina nik uste lortu dugula, eta adibide moduan ere, asanbladetara emakume arrazilizatuak parte hartu dute, behar bereziak dituzten emakumeak ere parte hartu dute, orduan hori ere oso positiboa ikusten dut eta ikusten dugu, eta aurten ere pixkat jakiteko bai lehen urtean inklusioari begira pixka bat ez genuen asko findu, ez genuen espero beste jende egotea, orduan gauza asko igual ez genituen kontuan hartu, eta bai aurten Iruñean goizeko kontzentrazioan, 12 kontzentrazioan, gune inklusibo bat egonen da, markatua dago, sare sozialetan hon izanen den, behar bereziak dituzten pertsonak hor lasai egoteko eta beraiek parte hartzeko ere. Aipatu daitezke pixka bat ze nolako egitarauak dauden, ze bakoitza asanblada ezberdin batetik zatozte. Bueno, ni Irunberritik nator, Irunberrin goiza herriko ekimenekin egingo dugu, adibidez goizean elkartuko gara, herria apaintzeko, gero pikete kale jira moduko bat egingo dugu, eta gero 12etan kontzentrazioa. Liberean, Nafarroako herri askotan ere antzeko planteamenduak daude, modu ezberdinetan, baina orokorrean 12etan plazak betetzeko deialdia zabalduta dago, bai Nafarroako herrietan, bai Iruñerriko auzoetan. Eta gero arratsaldean bai egia da herrietan gu adibidez Iruñara gatoz, herri batzuetatik Iruñara datoz, beste batzuetan eskualdeka bilduko dira, Altsasun, Elizondon, Tuteran, eta, bueno, tokian toki. Gero gu Iruñako ekitaldietara parte hartzera hasiko gara, orduan. Iruñan, ez. Bai, eta Iruñari begira, Aldezarrari begira, konkretuki, gaueko 12etan hasiko gara Nabarreria plazatik, gero goizeko 8:00 piketeak egonen dira, 12etan Gaztelu plazan kontzentrazioa, gero baita ere bazkariak antolatu dira, eta nik uste hori ere herri eta auzo askotan bazkariak antolatu direla, eta gero 7etan Gaztelu plazatik manifestazioa, eta bai Iruñeko edo Iruñerriko auzo eta herriei begira pixka bat planteamendu gehienak hori dira, baina izak esaten zuen bezala gehienak 12etan plazak betetzera. Epatu dituzue sare sozialak, hor ere jarraitu dezakegu, aurkitu dezakegu informazio gehiago eta... Bai, gaude Twitterrean, Facebookean, Instagramean, Nafarroako 18 bezala, bai aurretikako lanketak zabaltzen eta baita eguna bera tokian toki eta Iruñan gertatzen dena zabaltzeko. Beraz, erramenta horiek erabiliko ditugu ere egiten ari garena ezagutzera emateko. Bai, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzuen? Nik uste baita ere sare sozialei begira Nafarroako eta Euskal Herri mailan antolatua gaudenez, Euskal Herriko Twitterra eta ere bietan gaudela, ez? Baita ere blog bat dagoela, greba feminista, ez gogoratzen guztiaz, baina greba feminista jarrita, hor agertzen dira material guztiak eta konbokatoriak, eta nik uste emakume trans eta boiero guztiai dei egitea kalera ateratzera. Oso ongi, martxoaren 8 hemendik 2 egunera. Eskerrik asko gurekin izanagatik eta hurrengora arte.
Zuri. Mila esker, zuri. Internetera bideoak edo argazkiak igotzea bere arriskuak ditu igotzeak. Adibidez askotan aurreen argazkiak edo irudia hor kokatzen dira, baina ez bakarrik aurreen kasuan. Hori komentatuko dugu zenolako arriskuak dauden Julen Linazasororekin. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongetorri. Eskerrik asko, Ainhoa. Zer modu zaude? Ondo, primeran. Bai, berrikuntzak lantegi gehiago eskaintzen? Bueno, Vital Fundazioarekin ari garan egiten proiektua oso ondo doa, oso valorazio positiboak izaten ari da. Ikastetxe pilatara joan gara ja, eta ikasleekin egitutugu saioak, irakasleekin ere, eta gurasoekin ere, eta mundu guztia pozik, gu ere pozik. Primeran, orduan. Bai. Bai, eskaintzen dituzun lantegietan hori teknologiarekin zerikusia? Hori da, sare sozialak modu konstienteago batean erabiltzeko zer irizpidea jarraitu behar diren, zer egin gure gailuak babesteko, gurasoak nola ez ditzazketen nerabea modu konstienteago erabiltzeko sare sozialak eta smartphoneak, irakasleek ere bere informazioa babesteko zer egin dezaketen, eta baita ere ikasleak gidatzeko irizpide batzuk ematen dizkiegu, horrelako gauzak ditugu. Internetari mundu virtuala deitzen zaionean, azkenan mundu bat delako. Hori da, eta mundu guztia jarri daitekelako nerabeekin kontaktuan, eta arrisku asko dago interneten, hitz egin dugun bezala bete malwarea, ingenieritza soziala, estafak, fraudeak, horrelako gauzak. Egunerokotasunean zaintzen garen moduan ez, hor baita ere. Hori da, jendea kalean karretera kursatzeko heziketa, edukazion bial edo hori dela eta heziketa digitala ere beharrezkoa da, jakiteko irizpide batzuk, internete gaudenean, jakin behar dut ze web horri aldean nagon. Jakin behar dut, zeo zer iguatzen duen sare sozial batera, zen laneria. Edo kontuzi behar dut, ze interneten ere ondorio legala daude, horrelako. Oso ohiko den praktika bat delako hori argazkiak eta bideoak igotzea. Hori da. Argazkiak eta bideoak igotzen ditugunean, gauza desberdina jakin behar ditugu. Alde batetik, beste norbaiten argazkia igotzea sare sozial batera bere baimena gabe ilegala da, delitu bat, delitu kontra intimidad. Orduan, hasi behar gara eskatzen baimena beste argazkiak igo baino lehen. Baina baita ere berdina gertatzen da besteen informazioa igotzen dugunean, informazio pribatua igotzen dugunean bere baimena behar dugu. Bestela hori ere delitua da. Gero baita ere beste norbaiten konbertsazio bat jasotzen dugunean, WhatsAppen bidez edo Instagramen bidez zuzenezko konbertsazio horiek, hori bidaltzea beste bati aurrekoaren baimena gabe ere ilegala da. Delitu asko egite ditugu egunean eta ez gara konturatzen. Eta argazkien kasuan ez da bakarrik beste argazkia igotzea delitua dela, baizik eta informazio asko ematen ditugula argazkiekin eta arrisku asko egon daitezke batezen aurren kasuan. Informazio asko metadatuetan edo irudian? Irudietan bertan, ja. Ze oain ja, sare sozial gehienek metadatuak entzen dituzte, baina irudian adibidez jakin daiteke nun gauden. Orduan, zu argazki bat igotzen badezu eta ikusten bada, naiz eta ubikazioa eskarri ikusten bada nun zauden, eta hurrengo gunean beste argazki bat jartzen badezu jakin daiteke nun zauden eta 2 ordu barru berriro eta horrela ibiltzen bazaren guztian, mapa zehatz bat egin daiteke eta jakin daiteke nun egoten zaren egun guztietan. Eta informazio hori zuk ematen dezu, bakarrizu nahi dezulako. Gauza interneten jartzen dugun informazio guztia gure arkara bili daitekeela, ze azken finean interneten jartzen duguna, jende askok ikusten duz bakarrik gu nahi dugunak. Horregatik kontu zibili behar ikutzen dugunarekin. Eta etxe bateko argazkia baldin bada, nolakoa den etxea, ez? Hori da, alarma dauden edo ez, nolakoa dien zerradurak, lehioak nun dauden, baliozko gauzak ditugun edo ez. Orduan hor ere kontuz eta baita ere askotan, etxeetan eta ikastetxeetan eta bulegoetan baditugu kartel batzuk informazioarekin, agian guateratzen gara ari gara argazki bat, formakuntza bat ematen ari garelako edo elkarrizketa bat oin bezala, baina hemen dago kartel bat, wifi sarearen izenarekin, pasaitzarekin, edo ordenagailuan konektatzeko pasaitzarekin, orduan gauza horiek ere ikusi behar ditugu. Eta baita ere batez ere, horrelako gauza ikusten ditugunean, besteak abisatu behar ditugu. Aizu kontu, ze ikusi zure argazki honetan, hau agertzen dela, kendu zazu. Eta gu beti, argazki bat igo behar dugunean, ikusi behar dugu, ziurtatu behar dugu, bakarrik guk nahi duguna erakusten ari garela. Informazio gehiagi igotzen ari bagara, kenduko dugu eta beste bat jarriko dugu. Aurren kasura bueltatuz, gainera, batez ere oso txikiak baldin badira, baina beti ez aile baimenik eskatzen eta gero heldutan ere esan dezakete eta zergatik. Claro, batzua zu imaginatu, zuain ikusten badezu zure bizitza osoa Facebooken dagoela, eta zure baimena ez dutela izan zure gurasoek zure bizitza osoa ikusteko nasaituko zinateke.
baina dena jartzen dute, guraso asko bere gaurren informazio guztiak jartzen dute, eta argazki guztiak. Eta batzutan ere, argazki guztiak jartzeaz gain, argazki oso delikatuak jartzen dituzte. Osea, adibidez, zuk aur baten argazkia jartzen badezu, eta aur bat baldin badago parkean, lehen esan dugu, jakin daiteke nun egoten zaren zu jartzen badezu argazkia egunero, aurren argazkia egunero jartzen badezu ere jakin daiteke nortzu diren. Nik badaukat bezero bat, eta bezero hori medikua da, eta operazio bat gaizki atera zen, eta horren bezeroak hasi zena mehatxatzen. Eta ikusiko duzu, gaina ezagutzen ditu zure seme alaba, badakit norakoak diren, badakit nun ibiltzen diren, zebetik ikusten ditu sare sozialetan, hasi zen mehatxuka. Beste batzutan jartzen ditugunean aurren argazkiak biluzik, igual ikusten dugu, eske zema joa da, 2 urte ditu, ondartzan dago, baina argazki horiek jende asko ikusten ditut, argazki horiekin jendeak oso montaizikinak egiten dituzte, pederastak eta pedofilok ere hartzen dituzte argazki hori, eta gero web pornografikoetan jartzen dituzte, edo montajeak egiten dituzte, eta hori ikusten badegu oso gaizki sentituko gara, orduan hobeto da aurren argazkiak ez jartzea, ez argazkiak eta ez bideoak. Adibidez orain, youtuber batek ikusi zuen zenbait bideoetan, aur txikiak gertzen ziren bideoetan, baina ez ziren bideo sexualak, gaurrak gimnasia egiten, gauzak egiten, oso komentario pornografikoa dituztela jendeak, zeudelako pederasta talde bat, bideo horien bitartez, ari zirelako baien artean kontaktua jartzen eta komentarioak egiten. Eta gurasoak ez dute zentzu horrekin jartzen, noski ezetz, baina hori ere gerta daiteke, horregatik ez da komendatzen aurren argazkiak eta bideoak igotzea inoiz. Eta aur bat youtuberra izan nahi badu, itxoin barko luke, gutxienez 14-16 urte izan arte. Bai, azkenean ez dira konsiente zer ari diren egiten. Claro, youtuberra, 5. eta 6. mailako aur gehienek youtuberrek izan nahi dute. Youtuberra, baien eroia bezala, hain leheno barazki bizuna zen, hain YouTube da. Orduan denak izan nahi dute, baina ez dakite horrek arrisku asko dituela. Adibidez, bideoa jartzen dezunean, oso komentario negatiboak izango dituzu ere, bai. Eta aur bat agian hori jasateko ez dago indikan pres. Eta gainera, edozein jarri daiteke berarekin kontaktuan, ze YouTube ere sare sozial bat da. Eta interneten ez dakigu norekin ari garen hitz egiten, ez dago moduri jakiteko. Orduan, arrisku asko daude. Izan ere, andereñoek adibidez ezin dute ez da klase haien gelarekin argazkiak igo, ez da azkenean... Gurasoen baimena behar dute. Aurren argazkiak igotzeko, gurasoen baimena behar dute. Berez, usteet ikastetxe askotan gurasoek baimena zehatzen dutela, aurren argazkia ikastetxearen blogean igotzeko, horrelako gauzetan agertzeko. Eta hor justifikatuagoa dago, esan nahi dut. Bai, dago entorno kontrolatu batean, hori ere nik ez nintuzke hainbeste jarriko, ze baita ere ez dakizu nola erabiliko den argazki hori, ze edozein jartu bitzazke ere, bai. Baina, hori ez da ilegala, baina bai kontu zibili behar da igutzen dugunarekin. Bai, esan nahi dut, hala ere badagolako jende asko hori besteen umeak igotzen dituztela, ez dakit lehenguzuren bat. Oin dela gutxi, zegoen Instagramen, urte bat, joko antzeko bat, eta egiten zutena zen, aur txikia, jaio berria, kalifikatzen zituzten. Hau adutatuko nuke edo hau ez, eta hitz egiten eta inspekzioan zituzten. Hau honetaka zuberra ez dakit, nola oso itxusia da, horrelako hau ez egiten zituzten. Eta, eske jende oso gaizki dago burutik, orduan, eta denbora libre gehiegi dauka. Ogan, ez dakigu nola erabiliko dituzten, ama batek hartzen du, hau da nire seme berria, bai, baina zure semean argazkia modu askotan erabiltzen da. Eske, ailegatu gara momentu batera, pentsatzen dutela, jendea orokorrean sare sozialak direla joku bat, ez? Dela zerbait oso normala. Edo diario bat bezala. Bai. Eta ez, eske implikazio asko ditu, eta ardura asko ditu gainera, baita ere zu, sare sozial batean kontu bat irekitzen dezunean, kontratu bat sinatu egiten dezu, baldintza batzuk hartzen dituzu, eta ia inork ez ditu irakurtzen baldintza horiek. Eta baldintza horietako bat da, zuzurtzen dezun informazio guztia, eta igotzen dituzun argazki guztiak ja ez direla zuriak, sare sozialenak direla. Eta baina nahi duten egin dezaketela zure argazkiarekin. Agian nik ateratzen dut orain argazki bat hemen, ez dakiz zer markako gauza batekin, eta enpresa horrek argazki erosten dio Instagrami edo Facebooki iragarki bat egiteko argazki horrekin, hori gertatu daiteke ere. Urgunko diseinatu egiten dugu, eta gainera, sare sozialak dirua irabazten dute nola anuntziaok erakusten eta gure informazioa saltzen, hori da bere negozioa, horrela dirua lortzen dute. Orduan beti ari dira, gauza gehiago sortzen guk eroz eta denbora gehiago pasatzeko sare sozialetan.
Egon zen kasu bat, baina ezakit zertan gelditu zen, blogari batzuk igotzen zituztela haien argazkiak, eta gero uste dut zela Inditex erabiltzen zituztela kamisetak egiteko haien irudia, eta hor egon zen tartean. Baina ez zait harritzen, ez zait ezagutzen hori, baina ez zait harritzen. Ze hori, zuk kontu irekitzen dezunean, eman ematen diozu nahi dueten egiteko horrekin, dena. Era berean badaudela besteko Creative Commons eta horrelako... Bai, horiek ere badaude, zuk zeo zer sortzen dezunean, baino zuk... Baina beste gauza bat da. Hori da zure web orrialdea jartzen badezu, edo orduan hori da ezin dutela saldu, zu baldintzak hartzea dituzu. Baina zu sare sozial bat egutzen dezunean, sare soziala nahi duen egin dezake berarekin. Bai, kontu zibili behar da. Bai, ze jende asko informazio asko igotzen du, eta argazki asko igotzen ditu, eta ez daki zer gertatu daitekeen. Ze hau oso azkar iritsi da, jende askok erabiltzen du asko, baina inork ez diko esplikatu zer gertatu daitekeen o zeintzuk diren jogo lasaren arauak. Orduan orain aigea ikasten, eta ikusten ari gara gauza asko daudela, wow. Bai, lehen esan nahi nuena da hori, gure eguneroko bizitzan oso normalizatuta dagoela, ez, eta jendeak ez dakigu, hori, pentsatzen dugu zerbait txorakeri bat dela edo gauza, bai. Baina gauza asko gertatu daitezke, adibidez bazegoen, orain dela 4 urte egin zuten aplikazio bat, eta Twitterren eta Twitterren usteet, Twitterren eta Foursquaren sare sozialetan agertzen diren irudiekin, egiten zuten mapa bat eta adierazten zuten zehetxe zeuden libre, momentu guztietan. Ze hori ere jakin daiteke, zu kalean baldin bazaude, momentu horretan, zure etxean ez dago inor. Edo zu oporretan baldin bazaude, ze esaten dezu oporretan noa ez dakiz 15 egun, ez dakin ora, orduan badakigu 15 egunetan ez dela inor egongo zure etxean. Orduan informazioa hori esan duen bezala modu askotan erabili daiteke zure aurka. Bai, kontutan hartu beharrekoa guztia. Bai. Eta zuk nabaritzen duzu jendea lantegietan eta badakiela hori edo Ez jende gehienak gauza asko ez dakizki. Jendeak badaki, adibidez bere kontua pixka hori beste pasaitza nolako ala jarri behar den, hori bai, baina gure eguneroko egiten ditugun gauzak, ze ondori izan ditzazketen interneten, hori oso jende gutxi daki, ez eta gehiago. Baina guk ere lantegi guztietan ere bideratzen dugu jendea jakin duen informazio hori bere ezagunekin eta bere lagunekin banatzea, geroz eta jende gehiago izateko. Ze horrela hori da imar deguna, zozertak egunean besteak abisatu behar ditugu, zozer gaizki ikusten degunean abisatu eta horrela prebentzioa lantzen eta gauza hauek egiten internet pixka bat seguroagoa izango dugu guztientzat. Bai. Helduetan ere hori esan bezala arriskuak daudela. Arriskuak berdina dira helduetan edo gazteetan. Gauza da gazteak direnean edo aurrak direnean arriskuak guk handiagoak ikuste ditugu, orduan gazteak vulnerableagoak direlako, baina arriskuak berez berdina da, zu argazki bat ere bikinian atatzen batxutza jartzen badezu, agian agertu daiteke argazki hori web porno batean erreklamo bezala. Eta zuk ez du zela enteratzen, baina erabiltzen da. Orduan, gauza larriago dela aurrak direnean, baina arriskuak berdinak dira guztientzako, bai gaztentzako eta bai helduentzako. Gainera, nahiz eta argazkiak ezabatu, beti aipatzen den arrastro hori gelditzen da, ez? Zuk argazki bat igotzen dezunean adibidez Instagramea edo Facebookea eta damut egiten bazara, besteek ez dute ikusten, baina argazkia serbidoretan gelditzen da. Oen esaten dute argazkia hor gelditzen dela, segurtasun bezala, denboraldi batez, ez dute oso ondo zehazten zen denbora, sare sozial batzuk bai zehazten dute beste batzuk ez, eta gero esaten dute hori kontua ezabatu eta gero zure kontua kenduko dutela, baina hori ez dakigu, ez dago modurik jakiteko, esaten dute, baina inork ez ditu erregulatzen, bai bakarrik erregulatzen dira, orduan ez dakigu egia den edo ez, fiatu gargea. Eta zer egin dezakegu orduan, hau guztiak iditzeko, gure burua babesteko, besteena? Gure burua babesteko, zeo zer baino lehen jakin, bat, igotzen dugun informazioa gure aurka erabili daitekela, bi, jende askok ikusiko duela igotzen duguna, ez bakarrik gure jarraitzaileak edo gure lagunek, ze gure jarraitzaileak lagunek hartu dezakete argazki hori informazio eta beste leku batean jarri, eta ez dakigula zenbat denboran egongo den hori hor, ze internet jartzen duguna betirako da. Orduan, gauza horiek jakin da, betirako dagoela.
eta mundu asko ikusko duela eta gure arkada erobili daitekela, orduan ja, erabaki zer jartzen dugun. Eta baita ere hori jakin da, ja jartzen duguna ez dela guria, ja. Eta informazio horrekin zer gauza egin daitekela, saldu daitekela, edo beste modu batean erabili dezakegula. Informazio gehiena guk ematen dugu mundu inkonsente batean. Guk hartzen ditugu argazkiak, guk hartzen esaten hitz egin dugu gai baten inguruan, guk esaten dugu gustatzen zait argazki hau edo gai hau, guk ematen dugun informazio guztia. Orduan, konstiente izan barria, ematen dugun informazio guztia oso baliagarria dela, eta pixka bat neurtu behar dugu esaten dugun sare sozialetan. Bai, buruarekin erabiliaz. Hori da, bai, ze ikusi dugu bezala arrisku asko daude, eta guk ez badakizkigu ondo erabiltzen, ez diegu erakutsi aurreta gazi ondo erabiltzen, ezinezkoa da. Horregatik lehenengo ikasi behar dugu, gero aurretan erabili erakusteko. Eta batez ere, esan duzula guk garela informazio hori ematen dugunak gurea eta bar, oraindik ardura gehiago izatea besteen informazioarekin. Eta besteen informazioa ematea bakarrik igotzea besteak etiketatzea argazkietan bere baimena gabe, eta horrelako gauzak ere, agian besteak ez duten nahi zure lagunek ikustea nun egon diren, edo zer egiten nahi zen, edo nolakoak diren, edo ez dakit, edo zer gauza. Bai, edo hori egotea, bai. Gaina ilegala dela, ez da bakarrik errespetu falta, ilegala da, ezin duzu besteen informazio igo bere baimena gabe. Informazio pribatua delako. Bai, nahiz eta ez etiketatu, hori argazkia, bai, hori. Igotzearekin, ja izara, ez bai oso baimena eskatu, ez igo. Ikasi, nahiz eta taldeko afari bat daukagu, lagunen artean afaria, hartatzen argazki bat, mundu guztiak ez badu baimen ematen, ezin dugu igo. Baina, eske iritsi da momentu bat, uste degula gauza guztiak banatu behar ditugula. Eta banatzen baditugula, nolabait hobeak garela, edo sentsazio hobea emango degula, edo gauza garrantzitsuak askotan guretzako gorde behar ditugu ere, bai, ez? Ez dugu dena erakutsi behar. Bai, orain dela 15 urte bezala, ez? Albumeak edo... Hori da, hori gauza, eta jendeak hori jakin behar du, interneten ikusten duten guztela ez dela egia. Ze jende asko argazkiak igotzen ditu, baina agian argazkiak erretratatzen du, momentu horretan igotzen duenak adierazten nahi duena, baina ez beretan gertatzen ari dena. Ni agian beti gertatzen argazkia oso pozik nagoela gauza ditzu interesgarriak egiten, baina agian oso aspertua nago nire bizitzan. Eta hori adierazten dut, nire besteen iritzian, nire gain pixka bat hobetzeko edo horrelako gauza asko gertatzen dira ere bai. Bai, esan bezala guk garelako informazio hori ematen dugunak eta askotan ere horrekin, marka sortzen da, ez? Esaten dena marka pertsonala edo... Hori da, eta zu nahi duzu mundu guztiak zuk ezagutzea modu zehatz batean, baina horrek ez esan nahi zu horrelakoa zarenik. Hori da, interneten jartzen duzun aurpegia. Hori, alde honak ere daudelako, erabili dezakezu... Bai, modu konstiente batean erabiltzen baituzu, oso egokia da jendearekin kontaktuan jartzeko, eta jende askorekin lan egiteko, eta jende ezagutzeko, ondo baino, kontuz, norbait ezagutzen badezu interneten kalean egerituko bazara, ez joan inoiz bakarri, eta betiriku publiko baten, ez dakigulako nora agertu daitekeen. Horrek ez du esan nahi, ezin dugu inor ezagutu interneten, ez, nahi du, sentido komun. Kalean egerituko zara, ez dakizu norekin, betiriku publiko batean, eta zara bakarri jungo, jazta. Eta ikusten badegu baten ondo doala, orduan bai. Adibidez aurrekoan irakurri nuen notizia bat, Madrilgo La Paz ospitalean, informe bat egin zutelaen, eta emakume eta gizon homosexualen kontrako agresio sexualak igo egin dira jendea ezagutzeko aplikazioen bitartez. Ze jendea gelditzen da ez ezagunekin bezen etxeetan edo hoteletan, orduan fortzatzen dituzte sexua izateko. Eta eske hitz egin dut bi aldez berarekin orduan jarrituko naiz, ez dakizu nor den, ez dakizu zer egin nahi duen, zenbat pertsona agertuko diren, orduan, lehenengo aldian, gelditu zaitez leku publiko batean, eta norbait ondoan izan, beste mahai batean, edo beste banku batean eserita, bazpare, ikusteko nora agertzen edo zenbat pertsona agertzen diren. Bai, normalizatu egin dela, eta esan bezala azkenean mundu bat da, eta hiri bat bezala, edo hori egunerokotasunean babesten duzu zure burua, hor ere. Hori da, modu berdin-berdina, zu kalean ezagutzen duzun pertsona bati ez diozu zure bizitza osoa kontatuko lehenengo momentuan, pizkanaka, konfidantza, eta ez da jungo bere etxera, ezagutzen duzu, aixo, Julen naiz, jungo gara zure etxera, ez dakit bertaren. Bai, jende normala egongo dela, baina ere, hori kalean bezalaxe, denetarik. Horregatik, pizka bat kontu zibil behar garela, hori da, bakarri, horretarako irizpide batzuk jarri, baina irizpideak, eta eguneroko bizitzan erabiltzen ditugun berdina, baina mundu digitalean, baina berdina dira, sentido komun. Ez da zer gehiago.
oinarrizko gauzak direla, baina bai, heziketa behar da esan bezala. Bai, ze baita ere daude oso, ze jendeak zer egiten du interneten, gure ahultasunak esplotatzen ditu. Orduan, teknika asko erabiltzen dituzte, guk hasiera batean egin behar ez ditugun gauzak egiteko. Adibidez, perfil faltsuak sortzen dituzte eta bilatzen dizkigute imagen sexualak, guk erantzuten baditugu eta gureak erabiltzen baditugu, orduan extorsionatzen gaituzte, horrelako gauzak egiten dituzte. Teknika desberdinak guk badakiguna ez eguna egin behar egiteko. Mila esker egiten duzun lanagatik. Eta jarraitu dezakegu hori badaukazu agendaren bat, zure webgunearen bitartez? Webgunean, bai. Ematen ditudanean horrelako hitzalde irekiak edo webgunean edo sare sozialetan, maxsonrisas 2.0 Instagramen edo maxsonrisas Facebooken edo Twitterren. Oraindik asko dagoenez ikasteko honen inguruan bisitatuko zaitugu. Oso ondo, eskerrik asko. Hurrengora arte. Bai, arte, agur. Jokos Mintzorekin utziko zaituztegu, eskerrik asko hor egoteagatik, bihar arte.